aurrerago. Ametxe, bale, pizka-pizkarako dituzu. Pisa horiak da, bai? Hortxe, bale? Segurtero bezala, pasaudo urtea lan, gaztia baten, gaurko egunak gertatzen, zeuen dako regalua, kurasuen dako, aitzaman dako, zamen dako, eta bueno, ondula eta otorri gara zuen gana bizitza. Bakara, guretako gaba ilusia puntu da orduan, gogoratu, geuretako zozen agateko, jateko eta edateko. Akorda autosari? Bueno, hori zuen karta jasozian egin batxau, bale? Gogoak egin gozari. Bueno, ontsa ikusiko gara berri. Zut dago nerea? Gerarte. Bueno, Olentzero eta Mario honekin bizteriak anaziko dira, Hau da pizua da kana honek. Bye.